Kutsi, Marilutxi, zer modu zaudete? Ongi egin alduzuelo. Hei, atzo elurra ikusi genuen menditontorritan, eta herri batzutan ere egin zuen. Oi, ze ederra! Ui, eta ze hotza! Gaur, goitik bera, elurra ez, puxikak jarriko dituzte, dantzan, txapasek eta marijek. Bai, zerutik eskura abestia, puxikekin jolasteko da, eskuekin airean mantentzeko. Eta eguerdian, marmoka dantzan nariko gara. Hau ere, esku jolasa da. Eta iluntzean porrotxek proposamen bat egingo digu. Bai, biharko, hau ere, abestea da. Eskutik helduta. Salvadorren eriotzean. Egun hauetan gure artetik joan zaizkigun lagunei. Salvador Reire, artzaina, bertsolaria eta poeta zen. Eta gure artetik joandakoan abesti bat berari eskaini zioten eta oso ezaguna da. Bai, Salvadorren eriotzean. Beno bai, zue, hauxe da gaurkoa. Badakizue, egun abete!